Kargak garraiatzen. Zamalanetan egunero aritzen diren pertsonek, bat-batean edo progresiboki sorturiko hainbat patologia paira ditzakete, pisuekin behin eta berriz egiten dituzten mugimenduak direla kausa. Esate baterako, mezulariek, furgonetatik edo kamioitik etengabe igoz eta jeitsiz, tamaina guzietako paketeak banatuz, kalte latzak sufri ditzakete. Halakoetan, ohikoa da sorbalda arazoak edukitzea, pisu handiko paketeak alde batetik bestera mugitzearen eta enborretik aldendutako mugimenduen ondorioz. Sorbaldako giharrek tentsio handia jasaten dute eta bizeps brakialaren eta errotatzaileen zorroan tendinopatiak sortzen dira. Belauna arazoak ez dira horren ohikoak, nola nahi ere, ibilgailutik etengabe jaisteko eta igotzeko mugimendu errepikakorrek errotular tendoian tendinopatiak sor ditzakete. Bizkarra tratatzeko ebaluazio egoki baten ondoren, fisioterapeutak lesio horiek konpontzeko tresna guztiak dauzka eskura. Luzaketen eta ariketa abdominalen bitartez muskulatura orekatuko duen programa presta dezake. Tendinopatientzat, fisioterapia tratamendu aurreratuak erabilditzake, konparaziora, elektrolisia eta gihar zein tendoien ariketa indargarriak.